Hainitzena otika bai diata ditu denborak lehendanik direla ematu mainak aurten gurekin izatu balide mintzatu beharko ziteian bertzela ere noiz ere baitzituen 16 otsailak eman izan gintian iritik hanbela hilabete unek gintin fagoratu urdainez martxoak zel kruelki tratatu martxoak irurean hasi alta hartzen itxasoa zua naiz ez osoki armatzen ez duan ordutikan hilaren finaino izatu pausurik guretzat egundaino zenbat rebes jartzen papaioa nausi eta gabiatik galtzen 13 gintin fagoratu momentu tristerik artean pasatu Hamalaurean nuen haizea handi hala berri itxasoa hainbat izigarri non baikindun jarri biaramun arti